Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan, eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua, hemengo paisaiarekin, gastronomiarekin, jendearekin eta batez ere hizkuntzarekin. Baina oraindik asko falta zait ezagutzeko. Beraz, gaur Iruña utziko dugu eta aire hartzera joanen gara Nafarroako 11 tokitara. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaur Erronkarira goaz. Erronkari, Nafarroako ipar-ekialdean dagoen eskualdea da. Zangozako merindadearen barruan kokatua dagoena. Mendebaldeko Pirinioetako ibarra da. 7 udalerrik osatzen dute. Gaur, Izabako zonaldea bisitatuko dugu. Goazen! Aurre iritziak apurtuko ditugu bidai honetan, eta euskaraz jakina. Nafarroa oso aberatsa da, eta nafartarrek asko daukate erakusteko. Orduan, kotxera sartu gurekin eta gozatu Nafarroatik eginen dugun bidaia. Nork esan du tradizioa eta modernitatea ez direla elkarrekin joaten? Venga, goazen! Kantatzera noa zu betxo bat edo bi, eren egun jarriak gazte arruntari, Julen Xabierinak... Erronkarira iritsi gara eta eski eskola bisitatu behar genuen bai ala bai. Goazen ezagutzera. Kaixo, Gema, zer moduz? Ba, ongi, oso Bai, ongi. bueno, nahiko nabaria da, baina galetuko dizut, non gaude hemen? Ba, gaude kontiendan, bai, kontiendako pistetan, eta da Larra Belagoakoa, Nafarroan. Nafarroan, eta hau da, konkretuki Izabako eski eskola, ez da? Ni naiz eski eskolakoa. Bale. Bai, hori. Eta zu zara Izabakoa baita ere? Ez, Urtzainkikoa. Baina zonaldean. Bai, hemengoa. Eta hemen zaudete umeekin zergaitik, zuk irakasten duzu, ez, eskiatzen? Hori da, ni naiz Erronkariko eski eskolakoa, eta orain gaude aste txurian, Bai. jasokoekin, bai, egon dira aste osoan gurekin, eta hori, klaseak ematen. Bai, ikusi ditugu ume asko, mugimendu asko dagoela hemen, ez? Bueno, arten normalen baino askoz gutxiago. Ah, bai? Bai. Aurten hori, oso murriztuta daude eta... Eta nolakoa da umeekin eskiatzen? Jo, pues niretzat ez da lana. Osa, lana da, baina niri gustatzen zait eta... Bai. Da placer bat, ez? Bai, hemen egotea, hau da nire bulegoa, pues... Begira ze bulego. Bai. Eta zein da zure egunerokoa rutina? Azkenean ez da rutina bat, zeren pues, astero etortzen dira talde desberdinak, gero asteburutan egiten dugu lan partikularrekin, jendea pues, familiak eta lagunak eta hola. Orduan egunero da gauza desberdina. Ere etortzen zara eta eguraldiaren arabera, Claro. pues, aldatzen da pila bat. Bai, moldatzen zarete eguraldiarekin, ez da? Hori da, bai. Orduan zarek, ikusten duzu egunero... Beti. Badago webcam bat ferialen eta beti gaude begiratzen, elurra egin du gauean, ez du egin, bai. Eta zer eskaitzen du umeekin eskiatzeak? Pazientzia... Batez ere pazientzia. Pazientzia, bai? Bai, pila bat behar duzu. Bai, baina da placer bat, zeren zuk ikusten baduzu, pues, aurten, aste artean etortzen direnean, eta gero ostiralean joaten direnean zenbat ikasi dute, eta bueno, da pasada bat, ez? Bai, aldaketa, bueno, handia. Eta, claro, astero aldatzen duzu, hori, taldeok. Orduan, claro, astelenean etortzen dira, eta ostiralean, agurtzen zarete, eta ez dizen baten zakit pena sentimendu bat, Bai. Azkenean, pues, egoten dira, hori, goizero zurekin, eta hartzen duzu, ez, relazio hori. Bai. Bai. Zuk nola ikasi zenun eskiatzen? Ba, txikitatin, bai, nina, hori, Urtzainkikoa naizenez, pues, hori, nengoen eskitalde bat, hemen badago Erronkariko eskitalde bat, eta hasi nintzen hor, pues, lasterketak egiten eta hori, eta ikasketa bukatuta gero, pues, ja sartu nintzen eski eskolan. Zenekien hori eginen zenula, ez da? Nahi nuen, baina azkenien bai. Lortu duzu, zorionak. Begira, nik mundu hau ez dut oso ondo ezagutzen, nik Mediterraneotik nator, eta joan nintzenean lehenengo alit joan nintzen Alpeetara.
eta desmaiatu nintzen. Orduan, ze aholku emanen zenidake, hori, ongi eskiatzeko. Hombre, batez ere lehenengo egunek begirale batekin egitea. Bai. Edo zein kirolak ikasteko modu honena da begirale batekin, eta horrela juten zara pausokaz, eta hori ez gertatzeko, bai, pues hori. Baldin badago pertsona bat zuri erakusten, pues hobeto. Bai. Hobeto. Hemen zarete asko begiraleak, ez da? Bai, normalean, urte normalean, ez aurten, Zaraitzuko eta Erronkarikoekin 40 aldera. Aiba. Bai. Familia handi bat. Ume gutxiago dagoelako eski kanpainan, baina normalean hori 40. Eta elkar ezagutzen duzu guztiek? Monitoreak? Bai. Orduan ongi. Ni banoen beste galdera bat baita ere, mundu ez dut oso ondo ezagutzen, orduan badago snowboard eta eskia. Zuk zein nahiago duzu? Beti daude pikeak haien artean, ez? Ez dago hainbeste pike. Hori batez ere dago alpino eta snow. Bai, zeren konpartitzen dute pistak, eta azkenian, hori, beti daude haien artean, borrokak eta... Baina fondo da beste rollo bat. Osa, da nola saskibaloia eta futbola. Osa, ez du ezer ikusirik. Agian piki aurten daukagu, trabesiakoekin. Trabesia egiten dutena, mendira joaten direna, agian sartzen direna pistetan, pizkatxo bat, a ber, alde, hau gureak direna, ez guretzat. Orduan bai, bada. Hori, bai. Eta zuk zen nahiago duzu? Ez, ni fondo. Fondo. Bai, egiten dut ere snow eta alpino, baina ez. Bai, ikusi ditugu umeak, zuk aipatu dituzu partikularrak, baina turistak ere tortzen dire ona? Asteburuero pila bat. Aurten gainera, izan da el boom del eski de fondo Nafarran, bai. Eta nondik datoz? Nafarratik. Aurten ezin da. Ezin da. Baina beste urtetan? Normalean ere, bai, Giputxiak eta, baina batez ere Nafarrak. Nafarrak. Bai. Geroz eta gehiago, ez? Bai, aurten hori, izan da pasada bat. Eta zuk ongi ikusten duzu, ez? Primeran, guretzat, primeran. Bai, eta baiararako ere, bai, zeren, karo. Azkenean jendea tortzen da, eta geratzen da lo egitera, bai Izabara, bai Urzainkira, eta benefiziatzen gara, pixkanaka denok, baiara osoa. Ze ondo? Ikusten ditut umeak daude zain, eta azken eguna da, orduan aprobetsatu behar dute. Gogoekin daude ja juteko. Utziko zaituztet, eta mila esker. Ongi eskiatu. Eskerrik asko. Venga. Ale, bagoaz. Apai! Joango gara ilaran, bai? Venga, jarri nahi duzun moduan. Ilara batean. Venga, neratzetik. Goizian jekitzian lehenbiziko gauza, Instagram irekitan olako zalantzak, neskagazte politxen argazkiak latzak, reakzio pare botata sartzen aiz saltxan, reakzio pare botata sartzen aiz saltxan. Hotza handia egiten du goitik, jaitseko gara pixka bat, eta Izaban kafe bero-bero bat hartuko dugu konpainia honean. Usaitxarra izurtzean eta ez jartzen larri. Kaixo, Elena. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Hemen gaude Izaban, herrian. Zu Izabakoa zara? Bai, hemengoa naiz. Betidanik. Bai. Eta asko nabaritzen duzu aldaketa gaurko eta garaiko egoerari artean? Bai, oso alde handia dago. Alde batetik askoz jende gutxiago gaude herrian. Gero ere azienda gutxiago, lehen behorrak, behiak eta hartaldeak importanteak ziren, eta hori guztia galtzen ari da, sektor primarioa galtzen ari da. Zuk uste badagoela despoblazio arazo larri bat hemen? Bai, Pirineoan, bai. Bai. Gazteak ez dira hemen bizi? Ez. Modelo urbano dago modan edo... Bai, zu alrebes egin zenuen, ez? Iruñan bizi eta gero Pirineotan. Ez, bizi ez, jaio. Bueno, urte batzu baita egon nintzen... Iruñan, bueno. Eta zen nahiago duzu? Herria edo hiria? Bueno, ni gustora nago hemen, Iruñan egon nintzenan ere oso gustora, azken finean, Iruña ere herri, ni alde zaharrean bizi nintzen eta... Alde zaharra herri txiki bat. Herri bat bezalakoa da, baina ni uste dut orokorrean kalitate handikoa dira herriak hiriak baino bizitzeko.
Bai, ulertzen. Bada. Zenbat biztanle ditu Izabak? Orain oso gutxi, hemen izango garenok egunero ez gara 300 ailegatuko. Ez, Orduan ezagutzen, elkar ezagutzen duzu guztiek. Bai, Bai, hombre. Eta, klaro, hemen gaude, marruzuri, okintegian, kozotegian, dena egiten da hemen ez? Bueno, beharra. Eta hemen gaude zergaitik, zu eta zure ahizpak hemen egiten duzuelan, ez da? Bai, eta badago beste neska bat, orain ez dagoela, ni laguntzen diote noiz benka edo behar duenean. Marruzuri izena, bakizun ondik datorren? Ez, behin Estornesek esan zidan agian larruren variante bat zela. Marruzuri, larruzuri... Nola batzutan etxeko izenak, abizenak badute zer ikustekorik edo lantegiekin edo hori bagian ganaduen artean, larru... Bueno, horretaz ari ginen, baina jakiteko zehaz mehatz. Misterioa. Ez dakit. Baina egia da taberna, ez dakit taberna deitzena deitu alden, baina taberna oso ezaguna da, ezagunetako bat da, ez? Ez, hombre, herrian denak ezagunak dira. Bai, ez? Zan nahi herri txikietan, zu Iruñan ezagutzen dituzu taberna pila, pensa hemen. Hemen denak ezagunak dira. Eta hona etortzen da jendea zertara, erosteko ogia, kafetxo bat hartzera, edo zer gauza? Denetarik, batzuk ogiaren bila, beste batzuk ogia gehi kafetxo, beste batzuk ja kanpotik etortzen direnak behar badute ere zerbait jateko, edo eramateko, edo... Edo kuskusatzeara, ez da? Osa, mundu guztiak etortzen da baita ere kuskuse ba egitera, hemen ez? Bueno, kuskus hori ez dakit. Eta ez zarete enteratzen, zuek? Hombre, batzutan niri kontatzen didate baten bat, baina justo tabernetan gaude, aukera kuskuseatzeko, hori izaeraren arabera ere bai. Ez da mito bat hori, tabernetan asko, gauza asko kontatzen dire, Bueno, denetarik. Zuk ez duzu gustuko? Hombre, ni batzutan galdetzen diet, badago zerbait berrita. Bai, Aber, norbaitek zerbait kontatzen didan. Ze ona. Normal, baina ni berez, ez dakit. Taberna multifunkzionala. Eta ikusten ditut, begira, euskeraz, katalanez, portuguesaz, frantsesez, orduan turista asko etortzen dira ona, ez da? Hombre, turistak bai, baina, hori, kartela egin zuena horrela buruta. Da modu bat esateko irikita dagoela. Bai, hori. Eta onatzen ditugu mundu guztia, ez da? Bai, hori zerbitzuetan ari garenok. Hala egin behar dugu. Horixe, mezu polita, eskerrik asko. Eta gero, beti badago gino bat hizkuntzei, ez? Bai, begira, gu egon gara ibiltzen Nafarroako hainbat zonaldetan, bai Erriberan, bai Zangotzaldean, bai Sakanan eta hemen gaude Erronkarrin. Erronkarrin euskararen egoera nolakoa da? Hombre, orain egoera asko zobe dago orain dela urte asko baino. Bai? Bai, alde batetik umeak ja eskolara euskaraz egiten. Nahi dutenek euskaraz egiten, D eredua. Ados. Gero, helduen artean batzuk ikasi dugu. Eta ni batez ere azpimarratuko nukela zen garai batean gorroto hori batzuk astakeri hutsa zen, ni ustez, baina ikusten zen hori ja ez dago inora ausartzen dena horrela egiteko, hori da importantena. Bai, zuk ikasi zenuen euskara? Bai, ni ikasi dut, hori, heldua. Euskaltegian? Bai, hasi nintzen, hemen oso kurioso izan zen, 11 urtekin nituenean, Frankoren garaian oraindik, eskolan galdetu ziguten, klasetik kanpo Erronkariko euskara aritzeko, etxean galdetzeko, eta hori, ni apuntatu nintzen, eta,
kuriosoa zen, estornez gramatikarekin, maizuek ez ekiten, baina gramatika horrekin, eta gero finta batzuekin, grabatuak, eta horrela hasi ginen. Eta bapatean moztu zen. Ez ziguten zer esan, baina suposatzen dagian debekatu ziotela. Eta gero 14 urtekin edo behin joan ginen udan estornezen etxera eskatzen euskara ikasten nahi genuen. Bera, harrituri geratu zen, eta gero kontatu zidan ja urteak pasa. Baina, hilabete batean zer egin aldute hau edeuz ez, baina ikusi duzu, hainbeste interesa ezin nuen ez etxezan. Eta gero, ja, Aekan sartu zenean, baina hasi ginen batuaz eta hori, eta denetari tokatu zaigun, ni behin egon nintzen barnetegi batean Hondarribin, aukeratu hori, baina nire urteko porra guztiak hartu nituen, bilabeteara joateko orduan nahi nuen hondartza bat. Ez lazkaon sartu zulo batean edo, eta hori, Eta oain arte euskara. Eta gero Iruñan egon nintzen ikan. Bai. Eta ja hor eman nion bultzada. Bultzada. Eta oain arte hemen izaban euskeraz. Dena euskeraz. Hombre, dena ez. Aldudan jendearekin. Jakina. Nik uste hartuko dugula kafetxo bat, hemen, eta hori xe. Eskerrik asko. Baten irurik gabe gabiltz, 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 baten irurik gabe gabiltz. Beti berdin, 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 beti berdin. Gure bidaia jarraitzen dugu, baina errepidean topatu gara toki berezi batekin eta nik ezin nuen aguantatu. Kaixo, Jose zen moduz? Kaixo, zeno, ongi. Ongi, hemen gaude, maten du taberna bat dela, ez da taberna bat, hori? Ez. Non gaude? Sorta Garagardotegian. Sorta? Bai, Garagardotegia horrekin erran nahi dut garagardoa egiten dugula. Da, fabrika bezala? Hori da, fabrika txiki bat daukagu hemen Erronkari baiara. Bai. Duela 6 bat urte edo. Bai. Eta hemen txegabiltza lanean. Eta egiten dituzue artisau garagardoak, ez da? Bai. Bueno, hemen erraten den bezala garagardaua. Bai, garagardaua. Hemen... Bizkaian bezala, ez? Garagardaua, ez dakit Bizkaian alaren. Ardaua, esaten dute, okereztan, ez? Bai, pues hemen ardaua eta garagardaua, bai. Bitxia. Duela 5 urte, hasi ziren bi sozio, Mikel eta Aritz. Eta, bueno, krisia dela eta beraiek bazuten bere lanbidea, eta utzi nahi izan zuten, da ez zekenun galtzea nahi, proiektu hau, eta 5 gazte sartu gara, indartsu eta gogoz, proiektu hori aurrera egiteko asmoz, eta momentu arte, oso ongi? Bai, garai txarrean hasi gara, baina, bueno, pixkanaka goruntzuango gara, eta nola modan dagoen garagardo artisauak eta... Hori egia da, eh? Bai. Nola azaltzen duzu? Geroz eta gehiago, azkenean gauza naturaloak bezala. Azkenean zuk hartzen baduzu kaina bat o zerbeza bat, kainero normala o San Miguel o Maun o dena delakoak, azkenean garagardoak dira, baina garagardo hilak ez daukate hainbesteko zaporerik, ez dakit dira oso linealak, ez? Bai. Eta hauek ordea badute bere bizia, dira biziagoak. Zer daukate berezirik? Garrastasuna, zapore gehiago, fruta zaporeak, zerbeza bakoitza badauka bere iztaz. Bai, egon naiz kuskusatzen webgunean, eta bueno, hemen agertzen dire, 4 dire edo gehiago. Guk prestatzen ditugun garagardoak, antzinoko jabeak prestatzen zituzten, hasi errezetak ja eredatu ditugu. Egina ditugu, eta horregatik nahi ditugu zerbeza berri batzuk atera merkatura, ja gure esentziarekin edo gure eskuz landua. Eta aterako dugu hemendik gutxira neipa bat, eta aurten ere aterako dugu bertzeren bat, tostadaren bat, o garizkoa, o... Bueno, ikusiko dugu. Aurkeztuko dizkidazu hauek 4? Bai. Baitugu 6. Garagardo bakoitza
zer egin dugu, hemengo hitz bat erronkariko euskera zaharrarekin, hitz bana jarri zerbez garagardo bakoitzari. Lehenbizikoa egin zutena izango zen karatz eta usin. Karatz erran nahi du garratza. Garratza. Hemen karatza da garratza. Usin izango zen urrengoa egin zutena, usina da bentizkera. Elurtegia edo bentizkera edo bentizka, bai. Usina. Hau erabiltzen den hitza da oraindik. Erderatua usina, usinera erabiltzen den hitza da. Gero lilixuri. Lilixuri. Hau izango zen... Lilixuri margarita da. Margarita, erderaz margarita. Hemen lilixuri. Beste euskera batean ez dakit. Niretako lilixuriak dira. Gero badago hartza. Hau Bertze Garagardotegi batekin egindakoa da, erdibana... Kolaborazioak egiten dituzue? Kolaborazioa, bai. Eta, de hecho, neipa egin behar dugu garaiko Durango aldeko Garagardotegi batekin. Ze konexio bitxia, Pirinotako eta Durangoko? Bai, azkenean. Gero Bertze bat da Urrieta, hau da, zerbeza pixka bat gorria, eta Urrietarra nahi du edo udazkena edo urria. Ados. Eta azkenean Sagarko dela sagar txiki batzuk, non horrekin egiten den baxaka. Patxarana non mentzionatu duzun, badago beste likore bat dela baxaka. Baxaka, hemengoa? Bai, Piriniolekoa, bai. Errotik, erronkariraino, sagarkoarekin eta anisarekin egiten da sagarkoa eta baxaka. Hemen sagarkoa eta Pirinio guztian baxaka. Oso goxoa, ez baduzu probatu, patxarana baina erresago eraten da. Hombre, izen hauekin, zalantzari gabe, garagardoak dire Piriniotakoak. Bai, azkenean baitugu hori motaz berdinetakoak, suabe batzuk, bi tostada, gero beste bia frutatu eta beltza. Eta zein gomendatuko zenidake orain hartzeko eguerdian? Zein da berena? Edo zein. Azkenean da, jendearen paladarra o gustoak ohituta gaude zerbeza batzuetara direla errandizudanak, industrialak, zerbeza hilak, aparteko zaporerik ez dutenak, eta ez baldin bat gaude ohituta, ni hasiko nintzateke suabikoan egin. Baina ikasten da, ez? Zaporeak... Bai. Nik askotan konparatzen dut esnearekin, behi esnearekin. Lehen baserretan nola edaten ginen esnea, zera nata eta guzi eta irekin pixka bat eta edaten ginen hori, eta ez zegoen oberik. Pues hauek dira behi esne hori bezalakoak. Eta suabikoan egin lixuri, suabikoena, darrubia oso suabika eta gero joan pixka bat gero eta gehiago murgiltzen, igual bi tostadak, gero frutatuak eta azkenekoa igual beltza. Beltzen artean oso suabea da, baina horrekin ez dut esan nahi suabea dena. Ez. Eta garagardo hauek saltzen dituzuen non? Piriniotan bakarrik edo zabaltzen duzuen merkatua baita? Batez ere saltzen ziren Erronkari eta Zaraitzu Ibarrean, ni Aezkoakoa izanik, Aezkoara eta Erroibar ere ukitu nahi dut, Pre-Pirinioan ere, Aurre-Pirinioan ere nahi dugu zabaldu, Zangotza, Ilunberri, Agoitz... Eta Iruñan ez? Eta Iruñan ere. Iruñan ere. Ni garagardo zalea naiz, orduan gatu naiz gogoekin, probatuko dugu baten bat, ez? Bai, noski. Bikain. Nahi duzuna. Venga. Belatxarrak postuko nitun, bakerik lortzerik adezin da, lapurrak nahi genituzke hilda. Baten irurik gabe gabiltz, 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 baten irurik gabe gabiltz. Erronkaritik kanpo geratu gara gure hurrengo gomidatuarekin, baina ikusiko duzue, merezi du. Ez zaitugu engainatuko hemen Otxargabian gaude. Ez gaude Erronkarrin, baina zergaitik gure hurrengo gomidatua Izabakoa da, ez? Bai, berez, Izaban bizi naiz, orain dela 14 urte etorritakoa, baina jaiotzez Eibartarra. Eibartarra? Bueno, erdia, bale? Aitza Eibartarra, baina ama Izabakoa. Aixe, polita, lasketa baita ere polita. Bai, hori da. Baina zergaitik hemen gaude zurekin?
Bueno, Otsagabian gaude, berez Otsagabiako turismo bulego eta natur interpretazio zentroan lan egiten dudalako. Bale, hemen dago, ikusten dugu. Bai, hor daukazu etxea. Hemen lanian gustora? Gustora, oso herri, oso baiara polita da. Ze esango dut, hemen lan egiten, ze esango dut ba? Nahiko. Orain esan behar duzu egia, zen nahiago zu, Izaba edo Otsagabia? Hori bihotza apurturik, benetan, Izaba asko gustatzen zait, baina benetan alako baiara baten bizitzea ere, lan egitea gustora nago. Bai. Bai, gauza berezia ditugu, bueno, desberdina dira, baina biak, anaiak izango du, bai. Baina gaur etorri gara, erronkari buruz hitz egiteko. Izabak zer duen beste herriak ez dutena? Zer dugun, natura bikaina, herri kutxunak, jendea lasai egoteko, familiak inerrez bizitatzeko, mendizaleak ere handitugu gure mendi guztiak, eta ez dakit benetan gustora egoteko baiara ikusten dut. Bai kulturaldetik, gastronomia aldetik, handago ere erronkariko gazta. Ikusten da turismoan egiten duzu lan. Bueno, ez dakit, oitxuta banau irati eta zaraitzuko gauza kontatzera, erronkarikoak ezain beste, baina berez han bizi gara, neu mendia asko gustatzen zaitere, joera asko daukat, eta aipatzekoa da behintzat jendeak nahi badu bisitatu, webgune berriak egin dituzte Erronkari barrean, jartzen du hor, eta egin dituztena da kriston ondo ibilbideen mapa bikaina. Orduan, lortu dute, GR handi bat egitea, kontrabandisten bidea hartuta. Eta hori eta Izabatik, jun gaitezke Belaguako aterperaino oinez, baina menditik. Bai, oso bikaina da. Eta gero ere lotu dituzte, Aintzinako Kamino Real deitzen diot, ez dakit bide nagusia, ez dakit nola izan euskeraz, baina Izabatik, herri, Izaba urzainkitik Erronkarira, Erronkaritik Burgira, eta baita Bidangotze eta Garde lotzen dituzten ibilbideak. Zonalde bizirik da, ez? Badago? Bueno, han gaude, ez gara asko, baina igual mugituak, bai, hori da. Eta turismoaz gaudenez, turista asko etortzen dire Izabara edo Erronkarira? Bai, nik uste askok, bai, turistak berez, batzutan ferixetara juten garanean, zaila da, ezatea Erronkarira, Zaraitzu, Aezkoa, askok etortzen dira igual, baiara batera, bai, konkretuki holan, bizitariak, kanpokoak behintzat, nik uste etortzen direla herrian egotera, herrietan, mendian, eta Erronkarin jausten direnak, askotan ona ere etortzen dira bizitan, eta hemen jausten direnak ere, bestera juten dira, bai. Zuk nabaritzen duzu, turismo arloan, berziklatu edo errenobatu zela urteekin? Gauza modernoak egiten direla orain? Moderno lan takitzeten, baina tradizioak errespetatzen dio, Bai, baina nik uste igual, hobetu dena da modua. Hau da, eskiatzera baldin bazatoz, gaur egun askoz ere profesionalauak moduan egin garela. Handituz igual, orain momentuan elurgiroan, eski estazioak. Ibiltzera datorrenak ere, aintzina igual, ez zeuden oso ondo markatutak bideak, herriko jendeak bazekizkin bideak, baina gero kanpokoin nola azaldu, eta gaur egun igual, bai mapen bidez, markaje honarekin, eta gaur egungo wikiloka, eta ordan oso ondo mugitzeko, eta nik uste horrek aukera asko emoten dituela. Ez dakit oso modernoa den mendian ibiltzea, ez dakit oso modernoa den gaztandegi bat bizitatzea, baina profesional arloan ere, nik uste hobetzen ari garela. Begira, justo webgunean nik egon naiz kuskuseatzen, eta ikusi dut hiru behien zerga. Zer da hiru behien zerga? Begira, hiru behien zerga uztailak 13 egiten den gaur egun jai giroan egiten da. Baina berez da, eta neu ere, berez da Europako zerga tratadurik aintzinakoena. Konstanteki gelditu gabe, 1375etik aurrera egin izan da. Eta noiztik hasi ziren ez dakite oso ondo. Baina dirudienez, 14. mende horretan eten egin zen zerga ordainketa hori, eta gatazkak, halako hil batzuk ere egon ziren, zaurituak nahiko, eta orduan sinatu zuten bake konpromisu bat. Eta orduan gaur egun, 1375etik aurrera errekuperatzen dena da bake konpromisu hori. Orduan, badatoz baretuz baiarakoek, beharnekoak, eta Erronkari barrekoek, gure muga, azkenean muga da politikoa. Baina, hori da, azkenean gure lurraldea dana da bat, eta inguru horretan, udan igotzen dira gure animaliak. Orduan, egoteko larre berdinetan
bai Baretuzekoak eta bai Erronkarikoek, karo, pues hor egiten zuten hitzarmena. Eurek 3 behi emoten dizkigute, eta guk aintzinatik uzten dizkiogu gure larreak eta gure itxurriak. Askotan, bai, kurioso eta ederra, bai. Eta jarraitzen duzu, ospatzen urtero? Ospatzen dute urtero, eta orduan jartzen dire mugarrietan, bakizue Pirineoak nola mugarri batzu ditugu zarrak, bai? Orduan, 262 mugarrian, hori da La Pier de San Martín hor puntan, hor daukatzu mugarria, eta hansi holan eskua jarri, eta paksaban 3 aldiz esaten dute, eta hori bake konpromisoa da. Eta gero baskari handi bat egiten da, aurten gauz baskari babe, baina bintzat egin da. Eskerrik asko, benetan. Ezer, zuei etortzearren, eta bueno, beste egun baten hori, etorri bulegora. Horixe, edo izaban berta. Edo izaban, ero hemen, nahi duzuena. Horixe, mi esker Patri. Bueno, zuei. Kaligrafia Bilobak emandako besarkada 2007an Amonak esandako maitasun hitzak azken arnasaietan betirako dira. Eta iritsi gara, Pirinotaraino, bidai luze eta beratxori abiatu ginen Tuterratik, Nafarrako hegoaldean. Hitz egin genuen Olentzerorekin basamortuan, bertso musikatu bat oparitu zidaten, kobazuloak bisitatu genituen, kontzertu pribatu bat ikusi genuen, animaliarekin maitemindu nintzen eta 11 istorio partekatu zituzten gurekin. Ikusi genuen Nafarroa oso anitza dela, eta ziurrenik askoz gehiago du erakusteko. Auskalo! Egun sentia iluna barantza Zeruan euria ta enararen dantza